Bai, nor da? Kaixo, Olentzeroen etxe alda. Bai, hau da Olentzeron etxea. Oso ondo, ez zara Olentzero? Ez naiz Olentzero, bere laguntzailea naiz. Hombre, kaixo, Mari Domingi. Ez, Mari Domingi ez. Kaximiro naiz. Kaximiro, barkatu. Begira, Kaximiro. Begira, Olentzerori idatzi nion, opari batzuk eskatzeko. Bale, a ber, nondik deitzen duzu? Begira, da, Donostiatik, Amara Berri auzotik. Amara Berri. A ber, ikus dezagun, hemen izen batzu dauzkat. Nile, Markel, Enara, Asier, Sara, Nora, Ager, Aiert, Lorea, Ara, Javi, Nira, Aizea, Eiar... zein da zure izena? Begira, Xirula, musika eskola. Xirula, bai, ze kanta politaken nola dira, alaken, txispun, eta beste ere guztan zitzan, kax-kaxatarian, nor da biletxean, bai, bueno, txoene, behiratukoet, bitu, ben bai, poltsa badago, Xirula jartzen du, poltsa bere emango dizut orduan. Bai, mesedez, baina azkarre, no se eramango dizu, poltsa. Bueno, lasai, eramango dut, zuk bertan ikusiko ez du, lasai egon. Vale, eskerrik asko, Kaximiro. Bueno, aio besarka bat, aio.